Adi bagoazeko 3. saiora! Dagoeneko 8 lehiakide igaro dira urrengo fasera eta saio honen bukaeran beste 4 sailkatu ezagutuko ditugu. Baina saioari hasiera eman baino lehen gauza garrantzitsu bat gogorarazi nahiko nizueke. Bihar martxoak 8 emakumearen nazioarteko eguna da. Aldarrikapen eguna, kontzientzia hartzeko eguna, baina batez ere borroka eguna. Eta gogoratu, borroka hau guztiona da, ez soilik emakume ona. Eta egun seinalatu honetan soilik ez, baizik eta urteko 365 egunetan berdintasunaren alde borrokatzen jarraitu behar dugula. Eta orain bai, txalo zaparra bat Euskal Herriko eta mundu osoko emakume guztiontzat. Hora gu. Let's go, girls! Come on! I'm going out tonight, I'm feeling right. Gonna let it know I wanna make some noise, really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. The best thing about being a woman is the prerogative to have a little fun. Oh, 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 it's totally crazy. Forget I'm a lady. Men shed so scared. Oh, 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 really want it. When you need a sign. Oh, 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 give me the action. Feel the attraction. Come on, head to head. Oh, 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 wanna be free. Really I feel. Man, I feel like a woman. Txalo bero bat gure epaimaikirentzat! Iker Villa, Ilenia Baglietto, Ángel Alcain, Xavier Saldías, Alex Arduri, Maria Amolategi, Carmele Larrinaga eta Aritz Mendiora! Gabon danoi, Gabon eseri lasai orain bai, zelako sarrera potentea. Taritz, Gabon eta ongi etorri txalo bero bat. Gure gaurko gonbidadantzat. Bai. Aritz, Esan. zer modu zaude? Gogoakaz nator, zebakizu ikez, nik joldigaz abestune bala. Bai. Eta joldik ire bazin ban, orduen ez dakit. Ara, bestia. Horrek esan nahi do. Ba, beste batea Hori. zingotela, eta beste hori igual, bai. Oso ziur zaude, Nik ez da esan zezea. Bueno. Ikusiko. Bera zer, dana emateko prez, zatoz? Karo baietz. Bai, ikusi Karo beharko, Ikusiko dugu. Eta gainerakoei, Gabon, zelako, Gabon, bueno, Xurine. zelako gonbidatuak, Bruno Mars! Eta barkatu baina nere gogokoena, Cindy Lauper! Hortik ere George Michael, txalo, Begiratu nere ipurdia. Ángel, zu beti, eder. Eta, Alex, zu nortzara, txalo bero bat Alex entzatere, bai? Alex! Niko etxartu. Txalo bero bat, Niko etxartentzat! Benetan dotore etorri zarete eta orain bai txalo bero bat gure gaurko lehiakidentzat. Unai Martín, Iker Eluzkondo, Xavier Martínez, Sabin Guaresti, Miriam Lukua, Ungara Diez, Amaiur Azkarate eta Monika Urtzelai. Entzun mutil edo zein kolore jantzi dezakezu. Panpinekin jolastu ala nahi baduzu.
denok zu, sexu berdintasuna aldarrikatzen duen kantua, mezu potente batekin hasi dugu gaurko saioa, eta honekin batera, ongi etorria eman nahi dizuegu. Ongi etorri eta gabon 8 txalo bero bat! Bueno, konta iguzue, zer modu zaudete? Ondo. Urduri. Baina goguz. Energia askorekin. Hori ona da. Eta dana emateko prest? Noski. Ileniak hola dio, ezta? Bai, holan. Topera, Gabiz, topera! Ni oso urduri no. Hala. Hemen nire atzean dok dagolako. Regresa al futuro. Bai, lehen DeLoreana zegoen aparkatuta hor kanpoan, bai, ikusi. Bai. Es que ez dakit hirugarren programmi edo 6 garnado, 7 garnado, pola bortera. Ez que iparraldeen beste modu bat. Bai, bestera jotera. Kuadria, oituko zarete, hauek olakoa dira. Bai, jatorra, baina, bueno, puntutxo hori bakate, ezta? Bai, eman, bueno, familia handi bat bezalako bagara. Bueno, ondo zauete, dana emateko prest? Bai. Beraz, zoazte prestatzera animo pilo bat, eta jarraian izango zaituztegu hemen txalo, bero bat. Animo, ekipo! Animo, gero arte! Aritz, zakit jakingo duzun edo ez, baina lehenengo ikuskizuna, bai, norekin hasten dugu beti, gaurko gonbidatuarekin, zurekin. Nervioso jarri naz, Konta iguzu, norekin abestuko duzu? Aukeratu dut Xavier Martínez, deitzen da mutil bat. Oso abotz politxedeko, holan fintxu, eta gozo-gozo kantan den pertsona bat, musikalakin deuz. Eta, bueno, Behitxu musikala. pues horren fijeta eta holan, esan eban, hau tipoa izen bida. Ederki, ezagutu ezagun Xabi behar den bezala. Xabi Martínez naiz, Iruñetik nator, 19 urte ditut, eta beti nadik gustatu izan zait abestea eta interpretatzea. Musikalak egin izan ditut, Gris, Oliver Twisten musikalan nago, eta asko gustatuko litzaidake goazenen parte hartzea. Mutilalaria naiz, langilea, saiatua, eta proiektu bat buruan sartzen zaidanean dena ematen du. Nire ametsa abeslaria izatea da. Aritz, Xabierrek gauzak nahiko argi ditu, ezta? Bai, gauzak argi dekoz. Niri hau dana ez dozte konteo, baina ondo jakitie, Ederki. Bueno, zu prest? Ni prest. Kendu urduritasunak, eta oin bai, zoaz prestatzera, ze jarraian hemen izango zara. Hau parin! Eta bitartean, guazen ikustera nola moldatu den gure bikotea. Apa, Xabi, Kaixo? urte askotarako. Bai, jo. Zelan, Ondo, nervioso, bai. ondo? Urduri, bai. Urduri? Bueno, nire arrebari Maria asko gustatzen zaio goazen, beraz, begira, Maria, garirekin Maria. nago. Bueno, zerta, gure zu jakin ze abestuko gun, ala? Bai, noski, bai. Ba, hor da. Pum! Ba, bueno, hau da, nostalgia, kautana. Polita. da. Ezagutzen sendun? Ez, Ez? benetan ez. Polita da, baina pixka bat zaila. Ez dira falsete errezak, puntx txikitsu baten moduan. Da, izan honek... Botatzen dozu eta, baina segidoan dator bueltan. Eta da, burtxo jarria poperoa jarri birdala, ez da? Apurbet hori sufrimenduena, apurbet moñas izen bidala. Jarriko gara bera uniko. Eta barruko errabizo guztizeaz, apurtu ingo guz, bale? Izango naiz, une berrien zain. Hulk sentitu naiz, Hulk! Bai. Total. Dios! Desestresantia! Bai. Kompetentzia asko dago, baina uste dut ondo aterako zaidala. Oso urduri nago, ez dakit zer gertatuko den. Lehenengoa naiz, beraz ez dakit hori ona den. Hori ona da, hola nervioso goti eta lehen esan zut nien hola nervioso, baina ja nervioso. Nervioso ez, bale. Baina bueno, presauz, bakarra. ezta? Ni pres nau, zu presauz? Beti, Borduen, topera, dana emotera. guazen ba. Aurrera gaurko lehenengo bikotea, Aritz Mendiola eta Xabi Martínez. Txalo bero bat! Erlojuaren horantzan geldi ezin ontan gogora ekarri ditut nire ondora Ustekabezak eman zigun atere peura bezalako momentua
ustezina dela. Izango naiz, une berrien zain, esperoan. Izango naiz, aro herria da. Izango naiz, une berrien zain, esperoan. Izango naiz. Aupa! Nera bezaroko erokeria Udararatako lehen maitasuna amaitu berrien iratio honetatik agertuko alda nostalgia. Izango naiz, une berrien zain, esperoan. Izango naiz, aro berria da. Izango naiz, une berrien zain, esperoan. Izango naiz. Gabon, Xabi. Zer moduzu? Ba, orain erosoago. Lasaiago. Oin bai. Orain lasaiago. Orain lasaiago, ezta? Aritzekin oso eroso arresten da, beraz, Urduri zeunden? oso urduri. Baina, bueno, ere gogoekin. Ederki. Ia ba, gure epaimaikidek zer dioten? Txikia egin zara, zen musikaletan arietzeko indar falta pixkat ikusi zaitut horre. Ez utzi zuk atera beti indarrarekin eta presentziarekin. Goian oso ondo ibili da, goian. Behian faltatzeion la, indar pixkatola. Falsetetan ondo. Nik berriz entzungo nuke falsete hori, egin dezakezu? Akapelan, Bai. hemen eta orain. Venga. Izango naiz. Joder, oso ondo. Xavier, nik uste gaurko zure etzairik handiena, izan dela urduritasuna. Nabaritu da, hasieran, egia da gero tonu hartu duzula eta Saldias esan duen moduan goian egon zara oso ondo, behian pixkat larri, baina ondo gonda urduritasuna. Urduritasuna hori landu behar dozu eta pixkanaka zaila zaitez kentzen hori. Eskerrik asko. Bakizu nunigarri dan urduritasun hori, zeure begiradan. Ni beti esaten dut berdinak, baina bueno, baina eskegia da, azkenian ezin dugu barruruntz egin, ezin dugu barruruntz kantatu, kanporuntz kantatu behar dugu. Ulertzen eta gaurkoan barruan gelditu zara. Eta pena izugarria izan da. Garantzitzuena hori, komente da bena, hori bilur hori espazentu neuki, hasiketatik hasiko zinen ondo, eta baien bidala, falsetiri bilurre bat akotzezu, egin harin jaukoa, bilurri pareik, ez pentseu zer datorren. Zer pentsetan basu, zer datorren, astu bikiatu zer egin zauzen. Orden falletazu harin jau eta falsetien. Ez pasu pentsetan, falsetien bakarri falletazu. Eta maixue, aizu, maixue. Oso ondo, Mu guai. Eskerrik asko. Arki. Bueno, Xabi. Bueno. Aholkoak hartu, gorde, eta gero xago ikusiko dugu zer gertatzen dan. Bale, txalo bero bat oraintxe bai. Bero bat artista. Eta ni? Pues ya está, eginda dago, dena eman dut, baina bueno, hori oso urdurin nango, eta hori pixka bat ahotsan nabari da, beraz, bueno. Hasi da gaua eta guk ez dugu bigarren bikote ezagutzeko itxarongo. Ni desiatzen nago, Ilenia, Bruno Mars. Urdurita dena jarri naiz, bai. Nire bai. Noreka bai? Norekin abestu behar dezu, Ilenia? Udarakin abestu inbiot. Udarakin? Bai. Zer du udarak? Oso neska berezia da, benetan. Kriston energia dauka, oso positiba da, brutala izan da berarekin lan egitea. Ba, guazen udara pixkat gertuagotik ezagutzera. Udara naiz, 18 urte dauzkat eta Bilbokoa naiz. Musikaz aparte gehien gustatzen zaidana dantza da.
baita antzestea ere, bidaiatzea eta hizkuntzak ikastea. Ikasi dudan azkenengo hizkuntza korearra izan da. Bertan egon naizelako hilabete bat dantzatzen eta besten ikasten. Nire puntua haula, nire buruarekin oso gogorra naizela eta exigentea. Nik iluntasunari diot beldurra eta bagoazera argia ekartzea espero dut. Nire ametsa musikal batan agertzea da, Broadwayen alba da. Ni bagoazera irabaztera nator, gutxienez saiatzera. Fighting! Ilenia, itxura oso onartze diot udarari, Izaera daka, ez da? Izaera handiko neska da, artista. Izaera handiko neska da, eta hori, esan dudana, energia, kriston energia dauka, beti positiba eta baietz esaten, eta danari baietz, eta oso langile ere, bai. Eta hori zinen garrantzitsua den, ez da? Oso garrantzitsua. Ederki. Bueno, zu prest? Bai, oso prest. Udara zaidakazu, beraz, orain txementxe izango zaituzte gutita batean animo. Txalo, bero bat, Ilenia bentzat. Eta Ilenia, bak ez ditzera doan bitartean, ikus dezagun nola moldatu diren bi artista puska hauek. Dantza eta abestu ingo dugu. Noski, Oingo galan, beitu. Aukeratu dut, Bruno Marsen Up, Down, Funk abestia zuretzat. Badakit, txoritxo batek esan dit Bruno Marsen fana zarela. Ni Bruno Mars fiat guztoko dut. Abestu guztiak dakizkit eta hau daniro guztokoena. Girls hit you, hallelujah. Bota, hori da, hemendik. Pam, hori da. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Vale, oso ondo. Interpretatu behar duguna da Bruno Marsen jarrera. Bi, hiru. Jarrera. Oia. Oia. Koreografia asko dauka abesti honek eta kantatuen behar da aldi berean, beraz, topera. Bai. Vale. Perfecto. Oso ondo. Ondo teago dugutara. Oso ondo. Venga. Aurrera, Publiko guztia dantzan jarriko dugu. Zuekin, Ilenia Baglietto eta Udara Diez. This hit that ice cold, much up for that white gold. This one for them good girls and good girls to masterpiece. Styling, wildin', living it up in the city. Your talk's always all wrong, gotta keep myself so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot, hot damn. Make a drag wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot, hot damn. I'm a babe out the money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh, stop. Wait a minute. Fill my cup with some wiggle in it. Take a sip, start a check. Julio, get this stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. Here we show up, we wanna show right. It's more than a fresh sauce, keep it. Hot damn, call the police and then fireman. I'm too hot, hot damn. Make a drag wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot, hot damn. I'm a babe out the money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night, we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Do-do-da, do-do-da, da.
Bikote! Udara, zelako showa. Hori nahi nuen Zelako showa. Eta eman dezuna, neska. Zer moduz? Super ondo, vamos. No, motivada, vamos. Hain berriz. Berriz, egin duzute bai. Bai, mesedez. Artistie. Zelako flowa, hau da flowa, erroiazoa. Esenatokian eukiduzun jarrera, eske ezin da hobetu, eske zoragarria izan da. Neri udara irabazi nauzu momentu klimaks horretan. Nik ikusi Iker sekula baina emozionatuagoa. Kristona, por cierto, esan dozu, koreanos hitzein dut zula edo, zerbait dakizula. Gazaten da, bagoaz, koreanos. Gatxa. Gatxa! Galdera zaioria. Hori inventa, Oso ondo, oso ondo. Gatxa, funk you up. Gatxa, funk you up. Gatxa, funk you up. Ondo, ikaragarri pasatu dut, ja, lehenengo estribilloan ja zutik dantzatzen da, ja, oso ondo iten du, guain disfrutatzen nahi naiz baita ere, ez? Osea, ja, etxar de behidatzen, abez iten du, nola iten du, oso ondo pasatu dut, zorionak, biei. Biei. Eskerrik asko. Txalo bero bat. Gero arte artista. Eta hile, artista. A ver. ¿Qué pasa? Perdón. Es que ezin dut azaldu, nola sentitzen ezera bentsi bertan daukat, motibada hemen goien egin naut berriz. Ez aita zala galtzen dudan, edo jarraitzen dudan, ja, no, superpozik eta egin dut super ondo, nire guztez, eta ja, ezin dut hobetu. Bueno, bi ikuskizun potente ikusi ditugu, eta Maia, hor goian, jarraitu beharko. Iker. Bai, hola diozu, Ez dozu ezuek abestu nahi hoi, nez? Ke ba, venga. Norekin abestuko duzu? Ba, nik Monikarekin abestuko dut. Monika hautatu dut nirekin abesteko aste honetan, bai. Eta zergatik aukeratu duzu, Monika? Ba, oso neska naturala dalako, oso gozoa, eta bebai ba, ahots berezi bat dakolako, oso agudoa, oso berezia. Aizu ba, gu irrikitan gaude Monika ezagutzeko. Monika Urzelain naiz, 21 urte ditut eta Bilbotik nator. Txikitatik abesten dut eta autodidakta naiz. Baina horregaitik esan daiteke belarri ona daukadala. Musika niretzat ihes egiteko modu bat da, txarto nagonean alaitzeko. Abestu aurretik beti 3 aldiz arnastu egin behar dut. Nire puntu haula da batzutan ez daukadala konfiantzazko nigan, eta bagoazekin saiatu nahi dut erronka hori gainditzen. Nire beste pasioa biologia da, orain ikasten nago. Pertsona alaia, borrokalaria saiatua naiz bukaeraraino. Nire ametsa momentuz bagoaz irabaztea da. Pertsona borrokalaria. Entseguetan zer moduz moldatu zarete? Entseguetan oso ondo, egia da bera pixkatxo bat larri zebilela hasieran, ez dalako inoizigo senatoki batera abestera. Bera kriston dantzari ona da. Gaur ez dugu hori ikusiko, baina entseguetan oso ondo moldatu geha. Erronka izan da berarentzat orduan, ezta? Bueno, Iker, zu prest? Bai, prest, beti bezala. Ba, segi, txalo bero bat, animo! Eta bitartean ikus ezagun nola moldatu diren bi hauek. Sentsibilitate puntu oso gozo bat dakazu. Eta horregaitik aukeratu dut abesti bat. Zagutzen duzu abestia? Ez. Ez duzu zagutzen, ezta? Abestia ez nuen ezagutzen, baina uste dut nire ahotsarekin ondo geratu daitekela. Ez da rockeroa baizik eta, baladatxo bat. Bai. Baladatxo bat. Beraz guk lortu behar dugu, eskatxo bat, gure arteko amodioko historio bat egongo baritz bezala. Abesti horrekin nahi dugu transmititu. Ez dakit nondik baina atera indar, bale? Eta bionboa hartu behar baduzu holan, hartu be bai. Bueno. Bale, pasionalki. Pasioa nahi dut. Iker, relajatu pizka bat, Venga, Monika. La noche no quiere venir para que tú no vengas ni yo pueda ir. Jendeak berri txarrak esaten duen bezala kanta goibelak maite ditu, eta hau kanta goibela da. Eta guk kanta goibel hori, kristona egingo dugu eta pilo transmitituko dugu. Buah, ze urduri nagon.
Iker gainera, ja platoan dago. Ni bakarri sartu behar naiz. Baina, bueno, ni dana mateko pres nago. Eta behin bai, txalo bero bat Iker Villa eta Monika Urzelairentzat. Bulebardeko erlojuak taupada kolpe tristez darrai, baina bizitzaren horratzek ez dute atzera egin nahi. Bakarrik nago isildez lai, galdu gintuen trenaren zain, oroitzapenen erruz orain, ez naiz ametz egiteko gai. Iraganaren andenetan aztuta utzi genituen, gure sekretu etxituak itxaropenen ez zituan. Zure diamantezko begiek bihotza urratu zidaten, hondartzan ez dago perlarik, bazgorutzen dudak besterik. La noche no quiere venir para que tú no vengas ni yo pueda ir, ni la noche ni el día quieren venir para que por ti muera y tú mueras por mí. Asfaltozko jan honetan irrifar baten bilan abil, amaiera gabeko filmak, malkorik gabeko iraultza. Patxar garezti honek ez du zuk adina bero ematen, baina parte zarran tabernek ez dute maitasun izaltzen. Quieren venir para que por ti muera y tú mueras por mí. Oh, la noche no quiere venir para que tú no vengas ni yo pueda ir, ni la noche ni el día quieren venir para que por ti muera y tú mueras por mí. Gabon, Monika, zer modu zaude? Ondo. Ondo? Ja guztia gatu naiz. Bai? Bai, ja, urduritasuna kenduta, ezta? Bai. Gustora. Zure ondo? Bai, oso gustora, oso gustora. Bai? Pareja derra egiten dugu baietz. Bai, ikusi alako feelinga eta magia eta... Oso ondo indezute, bikotearena, serio. Oso zaila da. Bai, bai. Ángel? Nik gehitxo iritu zait, ez dakit. George Michael, ja... George. George Michael. Ángel! George Michael. Ángel, aizu. Gerturatu Gaur tupea ipini duzu niri kompetentzia egiteko, ezta? Ba, karo. Bai, ezta? Zer zaude, inbiritan, ezta? Bai, zesura kristona da, kristona. Eta hotxaldetikan, Alex? Bueno... Txotx! Ieba. Ikesteko esango zut, bale? Ez hartu txarrien. Inseguria diukizu. Igerte atzo ez dozule kante ulekuetan. Orduen intensiadiek, neurtzeerako momentuen, bilura probetu duzu. Eta horregin jutzu apuru desafinoik. Beitu, Monika, nik ikusi zaitut beldurrakin eta lotxakin. Orduan dana gelditu da erdibidean. Eta interpretazioa ere bai. Nik alde horretatik juten naiz beti. Eta nire ustez, ez zara seguru egon interpretatzerako orduan.
eiten zenuen, eta hori da bidea, baina etzen amaierara arte heltzen. Ulertze ostazu zer esaten dudan? Eta zuk hori gartzen zenuen ere bai? Bai, bueno, urdurin neon, eta, bueno, baina gozatu dut, eta, bueno, urrengorako ere, hauiak niretzat dira tablak, ez? Lehenengo aldiztea, eta, bueno. Bai, gauza bat esango dizut, zaila dala, zuretzat lehenengo aldia dala, eta ez dala erreza, ez da, lehenengo aldi batean, hemen, holtza gaineak, zuek aurrean, publikoa, telebista dana. Oso zaila da. Oso zaila da, bai. Eta niretzat oso ausarta zara, oso ausartak zarete guztio. Azkenen, Josep bi, bierdire abestu eta dantzao. Orduene, ez da hain errazan lehenengo biderre lortzi. Bueno, Monika, eskerrik asko ikusiko dugu gero ze gertatzen da, baina txalo bero bat, eta eskerrik asko. Ni gozatu dut, prisionako esperientzia, eta, bueno, ikusiko dan zer gertatzen den, baina, bueno, ni primeran pasatu dut. Carmele, What do you want? zure txanda orain eta gauza bat aitortu behar dizut. Gaur, super guapa zaude. Txika, ni Cindy Lauper, nik maite, Cindy Lauper. Carmele, konta iguzu, norekin abestu behar dezu? Beira, sorte handia dut, aukeratu dudan bikotearekin, Miriam Lujua, ikusiko duzu ointxe bertan, nire neskatillak. Ederki. Sekulako ahotsa du. Ederki. Eta hor, utxiko du. Zenbat gauza asko. Guazen, gu Miriam pixkat urbiagotik ezagutzera. Miriam Lujua naiz. 18 urte ditut, eta Bilbokoa naiz. Ojapidei saioa ikusterakoan, txikian nintzenean, konturatu nintzen musika zela nirea. Pianoa, gitarra eta ukelelea jotzen ditut. Batxillergo eszenikoa ikasi nuen eta aurten lehen hezkuntza ikasten ari naiz. Jende horrean nahiko ondo moldatzen naiz, baina igual telebista ez da berdina. Abestu baino lehen ezin ditut eskuak ez mugitu. Nire ahuldadea da konfidantza ez dudala. Baina hemen etorri naiz hori kentzeko. Bagoazera etorri naiz ondo pasatzera, esperientzia berri bat ikastera, lagunak egitera eta noski irabaztera. Bueno, Carmele, zure bikotea ezagutu dugu, orain bai, zu prest? Ni prest, beti prest. Beti prest, ez da? Zaban amateko prest, beti. Batxalo bero bat, gora Cindy Lauper, eta goazen ikustera Carmele eta Miriam nola molatu diren entxeguetan. Superkukiak gara. Eta gure abestia bezala, ikusi nahi duzu? Bai, mesedez. A ver. Cindy Lauper. Ezagutzen du? Bai, uste baiet. Melodia oso polita da, baina letra oso potentea. Oh, girls, I wanna have fun. Hauek festa, daude. Beira, Laro gehiago marka da. Abesti hau da askatasun oiu bat. Ta gu, aske izan nahi dugu, ezta? Bai. Zoratuta gaude. Aske! Guazen! Azke bizi. Mirianek atera behar du bere indar guztia. Biurria izan eta lotxagabea. Venga, zoratu gehiago neska! Mugitu zaite, saltoka! Hori da. Vale. Come on, all together! Publikoa dantzan jarri nahi dugu. Venga, karrekin! Errebeldeak gara! Cindy Lauperren itzura izatea, superona izango da. Zela zaude, ze guapa! Super guapa. Bueno, guapa bai, baina lotzagabe. Eta orain bai, zuekin Carmele Larrinaga eta Miriam Lujua. When you're gonna live your life right. Oh, mama dear, with nothing for
Neskak, ze polita, ze bai hartu arnaza, Carmela. Gaur, zemat artista gaur. Bai. Zer rollo ona, ze laitasuna, ze dana, ez? Kriston rollo ona Hori da, transmititu rollo ona. Transmititu duzue, rollo oso ona. Nik uste gara eta gero danok parranda botatzera guazela. Hau ikusita gero. Bai, uste, Ez da errexia kantatzeko, Ez da errexia kantatzeko. Eta rollo ona, baino ez dut esan ez erra hotxai buruz, ze, bueno, por etxo eman dut, ja zoragarri danok, pentsatzen dugula zoragarri izan dela. Ui. Bueno, Alexek gero izango du. Ai, ama, gero Alexek baino, izango du. netzako izan da interpretazioa, dantza, rollo ona, hori salsa hori honea torri, area jun, ez dakit, osea, netzako perfect. Alex, eta gero Ilenia? Parte batzuk ukizu, sort despiste zana, desafino batzuk, entrada batzuk, eta gitxina, izin da, zemonzun espektakuloa hori. Baina kontuz lirikoagaz. Ze lirikoak egin dabela, desafinora bota asko. Oden, hori Angela Pantojak. Bale, gukez, hobeto gukez. Ya le gustaría Pantoja. Bai. Gusto erantzungo nuke abesti melodiko baten. Gusto erantzungo nuke, zeitu erantzungo baten. Lasai, entzungo ez duta. Aukera izango duzu, Entzungo ez duta. Bueno, aukera izango duzu, baina gaurkoan zer, Xavier? Jo, zoragarri. Bai? Ilenia, hitz egiteko irrikan dagoela, ezta? Bai. Bota, Horra bitxin. aguantatzen. Izugarri ona izan da, Miriam, egin duzuna, oholtza gainean. Bai, ahots aldetik, bai, interpretazio aldetik, dana transmititu duzu. Egia da. Bai, hau da lehenengo programa, eta zu bazaude hemen, benetan. Ze, bueno, zeure osotasuna izugarria da, beraz, zorionak egin duzun lanagatik. Zorionak diotzen. Eskerrik asko benetan. Egiten duzun, Ilenia. Bueno, Miriam, hitzi pilo bat, dana onak, beraz horrekin geratu eta ikusiko dugu geroxeago ze gertatzen dan. Vale, Eskerrik asko, zeuri guapa. Carmele, beste behin ere. Eskerrik asko. Carmeleren ere baita do bero bat. Ai, ama, zelako energia. Que guai. A tope ya, eginda dago, así que, hala. Saldiaz, jauna. Txo. Bai, zu. Gauza bat esango izut. Eta ez da presioa sartzearren, baina maila oso altua dago. Norekin abertuko duzu, Xavier? Amaiur, azkarate. Amaiur, azkarate. Amaiur izena. Eta Xalborren eriotza, oza, ja, bargin, ja. Nun gaude? Nasketa indiala, ez da? Edarra. Bueno, guazen ezagutzera Amaiur pixkato beto. Amaiur azkaratenaz, 21 urte ditut eta Durangarra naz. Txikitatik ibilinaz musika munduan, eta bebai musika jo izen dut beti. All your perfect imperfections, give you all to me. Jende horien abesten da nien sentitzenaz, ez dakit hasi egitenaz, motiba egitenaz, eta sentitzen dut, ez dakit dana eman behar dudala. Nahiko ondo moldatzenaz dantzan. Gainera zumara joetenaz eta nahiko ritmoa dekot. Aitzitxe Roberto da nire fan bat. Naz oso pertsona alaia, baina bebaz naiz oso gardena, ze aurpegi izan, igerten jate dana, triste banau, aser banau, dana. Xavier, Amaiur pixkat urbiagotik ezagutu dugu, zu zaude? Saldiaz beti, Zutik dena, jarri da. Batxalo bero bat Xavierrentzat. Zoaz presatzera, Xavier. Ai, ama! Eta orain bai, Saldiaz bikotearekin elkartzea doa, eta gu haien entxeguak ikustera. Hortxe. Ikusteko, ze kanta aukeratu dudan. Beira. Bai. Benetan? Horratik, ba. Eske, Amaiurri tokatzen zitzaion, Salvador. Ai da superpolitxe. Da nire abesti gokonetako bat. Osea, ustetan jate pila bat. Adiskide badazen, orotan bihotz bera. Bai, hor dauzkou lau nun nago. Orduan, lehenengotik anezte dutana botako, ongoea paulatinamente, pixkanaka, indartzen. Lehena igual, esan bezala, bigarrena pixka fuerti dut. Bokaeran, bueno, txizetxek ungo naiz galdezka. Inok indu nehar indu inok, bai ez. Este, zara ikusten. Orduan, ze hobeto, bakoitza bere barrura sartzeko. Eta barrukua ateatzeko.
Poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoek, antzalatzen zutena. Holan bai. Kantau da Gernikako arbola bezala. Osa, ere zerkia. Ondino dekogu lan asko egiteko juntu, baina uste dut bizok gure partetik jarrita eta sentimenduagaz abesten badugu, geratu bidala, pasada bat. Ai, etortzen saldiaz, ja! Hemen dator. Bueno, daukau publikoa eta kotxak, baino adi. Iaziko dut. Eta hemen ditugu Xabier Zaldiaz eta Maiur Azkarate. Adiskide badazen, orotan bihotzuera. Poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoek, antzalatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia. Zelarretan, urepeleko hartzaia, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, igesetan joan nintzana. Esia urraturik, libratuen kanta, lotura guztietatik, korputzaren mugetatik, aske sentitu nahirik. Azken atxauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oiurik bortitzena. Oroitzapen gerora, iesetan joan nintzana. Nonako zelarretan, urepeleko hartzaia, mendie galetan gora, oroitzapen gerora, iesetan joan nintzana. Xabier, eta zelako ederra egin dezuten, gainak kantu ederra da, ezta? Berez, zer moduz? Ai, oin emozionauten hau. Bai? Ba, etzara bakarra izan, ze uste dut hortikan norbait emozionatu egin dela aritz. Zer? Bai, ikusi zaitut. Venga, zer gertu da? Hau kanta hau niretzat oso berezize da, ze nik nire aitxegaz kanta izan dut askotan, eta gainera izarrak kalanen egon nintzen nien, bebai, zuri kanta dutzugun aitxek eta nik kanta hau, eta orduen entzutie, ganera ondo egin zuela, eta entzutie hain ondo emozio naizte. Etxat negarrik urten,
Etxean negarrik urten, baina malkorik etxan Xabier, zu ere bai? Ni bizalako beste bat topatzi Mundun Busu besarka, Xabier, semongotzu gure basuna. Emaiozu, bai, behar duela. Buah, Xabier, gaur gustoa etxu aiz, gustoa. Bai. Amaiurrekin gainera, amaiur ondoan eukita ez da. Oso pareja. Eta gero ikusi dugu, Xabier Zaldiaz, potentia ikusi dugu. Asko gustatu zait, bai Xabierre kantatu du modua, bai Amaiurre kantatu du modua, eta nahi ez ezkit malkoak atera, baina emozionatu naiz, eta arnasketa kontrolatzen dut, eta horregatik nik uste. Bueno. Ez dutela negarik egin, baina benetan, momentu batean anintzan behidatzen, Amaiur, atzean zeon ilargia, dana iluna bezala, eta kriston ambiente magikoa sortu da. Zorionak, asko gustatu zait. Bai. Ederra. Nik uste Iker. Gaur zuek biok lortu duzuna izan dela rolak aldatzea eta gaur danok Zaldiaz izan geha hemen eserita. Bai. Benetan, oso emozionantea izan da eta Amaiur, kriston indarra dakazu, batez ere azkenengo estribil horietan izan da arnaz hartzekoa benetan, oso potentea. Amaiur, zorionak zure lanagatik. Baina, pastelan gina jartziarren, bai? Zuk kantatzen zauzenean, holtza gainean zauz ere bai. Eta begiratzen zaitugu, naiz eta Zaldiaz kantatzen egon. Beraz, hor ere energia hemen egon behar da. Ezin gara erlajatu. Bestia kantatzen da holako. Bale? Hori kontutan hartzeko, hurrengo baterako. Merki. Bueno, Amaiur, hortxe epaimaikiren balorazioa eta iritzi guztiak. Zorionak eta ikusiko dugu gero zer gertatzen dan. Txalo, bero bat. Xabier. Venga! Eginda dago ja, eta geratu naz super gustora, da botatzen banaute doez, azkenien burue goian ekin dut beti. Eta bai, seigarren bikotearen txanda da, eta zen olako parea datorkigun. Ia, Alkain. Ni naiz. Bai. Holtza, zutan jartzeko prestala. Txotx! Bueno, nik aurrena jakin nahi dut Niko Txartek nun erosten dituen txalekuak. Aizaztuna. Aitzigurun. Aitzirikun? Ba, aitzirikun. Aitzirikuko, mertzerin. Timiño batian. Dinta, nimiño. Nimiño. Bueno, eta ze. Ze. Hori diondik, zer, norekin abertuko ezu? Unai. Eta zergatik aukeratu duzu Unai? Tipo xelebre eritu zitzaidan. Ah? Bai, imitatzailea da, eta gaina, nik ezer jakin gabe, ni imitatzen hau tarteka nik egindako personaje batzuk, eta telebistan daula, eta oso belarri hona daka, imitatzaile hona da horregatik baita ere. Eta esan nuen, baina ordu, aukeratu behar dago abesti, imitatzeko abesti polit bat. Eta, bueno... Hori gero esago ikusiko dugu. Momentuz guazen ezagutzera Unai pixkat urbiagotik. Unai Martin naiz, Algortakoa naiz, 22 urte ditut, eta gehien gustatzen zait musika reggae musika da. Eta gainera, Txilinbasin izeneko taldean jotzen dut. Nik uste beste estilotara moldatuko naizela. Reggae musika nire gustoka baldin bada ere, beste musika batzuk ere entzuten ditu dalako. Hasieran zalantzak izan ditun, bagoazen sartzeko, baina azkenean animatu egin naiz, esperientzia hau bizitzeko. Esperientzia bat bizitzera, gauzak ikastera eta ondo pasatzera nator. Bueno, Alkain, oso eroso ikusten zaitu horre eserita, baina zure txanda denez, mugi ipurdia eta egurra ematera. Venga! Segi! Eta bitartean, bak ez itxera duan bitartean ikur ditzagun gure urrengo abeslarien entxeguak. Kriston abesti aukeratu ez zuretzat? Jakin nahi zuzin dan? Bai, noski. Ikusi. Zegitza? Ondo dago, bai. George Michael, ez ipurdia. Guk ipurdi politxak hau. Eta zerrexak hau. Oso pozik nago, Alkain da makina bat. Pilota zaleok, Gabon dizuela, Jose Tolosa Gabon! Behon da, Xabier, ala dai! Uste batzuk gu imitatzea, hori ere ondo iruditzen zait. Tipo honek kantatzen du baino pixka xuxurlaka bezala daula. Bai. Nola moldatzen zea? Bai, saretuko naiz. Well, I guess it could be nice
If I could touch your body, I know not everybody has got a body like you. Ona. Maybe. George Michael da. Gerria mugitzeko ariketa bat orduan da. Eta hankak ez mugitzeko? Vale. Txoakei bat. Neri bururatu zaidan txoakei bat. Eta gaina ez du funtzionatu. Damutzen naiz. Eta vuelta man. Apa, hona bai. Ese no intente. Bai. Igunago, bale? Kantatzea asko gustatzen zait, baina dantzatzea gehiago kostatzen zait. Agur, Carlos, bagoaz hemen gertatzean. Aio, Carlos! Nik uste ondo aterako dela, ezta? Ondo? Oso ondo aterako zaigu. Bueno, dana daukagu, baina Angel falta zait. George! Michael! Michael? George. Aldrebez. Bueno, nos du ni Michael eta zu George. Txalo bero bat, Angel Alkain eta Unai Martinentzat. Well, I guess it would be nice if I could touch your body. I know not everybody has got a body like you. But I gotta think twice before I give my heart away. And I know all the games you play because I play them too. Oh, but I need some time off from that emotion. Time to pick my heart up on the floor. We're down the road, I'm foolish notion. And I'm addicted to my baby, but I wait for something more. Cause I gotta get faith. I gotta get faith. Cause I gotta get faith. I gotta get faith. Baby, I know you all the way. See, please don't go away. You send me giving to the blues. Maybe you mean every word you say. Can't help but think of yesterday. And another who tied me down to the lover boy rules before this river becomes an ocean. Before you throw my heart back on the floor. Oh baby, I reconsider my foolish notion. Well, I need someone to hold me up, but I wait for something more. Just I gotta have faith. I gotta have faith. Just I gotta have faith. I gotta have faith. Before this river becomes an ocean, before you throw my heart back on the floor. Oh baby, I reconsider my foolish notion. Well, I need someone to hold me, but I wait for something more. Cause I gotta get faith. I gotta get faith. Because I gotta get faith. I gotta get faith. Bai. Etorri honea zuri. Bai, banator. Jo, etorri hona, bikote. Etorri hona. Zakit, nondik hasi? Ba, Gauza ez bat, hasi, bai, hasiko naiz eta botakoet. Ite zute bikote artistiko ederra. Esatetan bezala tal para cual, ezta? Bai. Zer moduz? Unai, ondo junda? Bai. Hartu arnaz. A ver, nola mugitzen zute ipurdia? A ver, erakutsi berri. Bueno. Ile, bota! Nik faltan bota dut ipurdia gehiago mugitzea. Bai? Bai, eta ber noiz ematen duten buelta. Ez, aldi gehiagotan esan nahi dut. Claro, gehiago, berriro itia. Agian apropos egin dute gogoekin usteko edo. Ezagit, agian. Eurak erantzutia, bestela. Esan.
Gitarrakin eta berra zuen, gutxiz akordi aldau. Noizbait akordi aldau. Zuko daizu ez zaila dan, gitarra jotzea jo gabe. Oso zaila da. Asko zaila. Serio. Serio, ba. Oso ona. Anei bat, ontsa, ire aneie. Ba, ez da? Ire iguala. Mekabe. Ona. Ibizen hau txek gamberrua. Gamberrua, Gamberrua oi puntu bai. da. Hori egia Kazuke da. bai. Eta gitar solo hori, ba ez dut itzik, osea, hori... Hori primera punta, ez da? Wow. Falta izan dut pixkat berotasun hori edo energia edo zerbait handiagoa ikustea. Gelditu zait pixkat txikia. Baina ahotsean eta bokalki oso ondo nire ustez. Baina oso salau. Bai. Osea, oso salau egotzara, osea, azteko ipurdiaren mugimendua oso polita ingo. Oso, hori bai. Oso ondo gelditzen zaizu. Hori berotasuna labaritu oso, Maria. Ja, hori preguntie. Horrek laban eitzen dugu ala zeu izen zara hola neitzen. Hombre, hori izan, bai. Eskiatzen nahi dieta. Hombre. Eta, bueno, esan digutenez oso imitadore ona zara, ez da? Adibidez, alako zerbait hemen eta orain egiteko. Bai. Diot, Agian marroi batean sartu zaitut edo ez dakit? George Michael jauna, ongi etorri gurera zelan. Behon diala, Xavier. Bueno, nahi, plazerra izan da, eskerrik asko. Ia gero epaimaikidek zer erabakitzen duten ikusi beharko. Txalo, bero bat, eta gero arte, eskerrik asko. Artista de la pista, venga! Bueno, azkena nahiko ondo irten da, urduritasuna kontrolpean izan dut, eta gustora geratzen naiz. Aurrera goaz, Maria, zure txanda orain? Kaixo, Gabon. Gabon. Zer modu zaude? Oso gustora, ja, kantatu irrikitan, beti bukaera aldea tokatzen zait, eta ja, nau, kantatu nahi dut. Irrikaz, eta norekin abestuko ezu? Sabin Guarestirekin kantatuko ez. Zer du Xabinek? Ba, beida, nik bere kastina ikusi nuen eta, bueno, a ber, ikusten dezuten zuek, baino estilo propioa ikusten diot, berezko estilo bat, eta nahi horrek, ez? Asko gustatzen zait hori eta pertsona batek bere estilo izatea, eta gero, badakit kantatzen dula kalean, lehengo astean Andoni bezala, kalean jartzen da, kantatzen, eta nik beti nahi izan dut hori egin, da ez nahi zein inoiz ausartu, eta horrek ja ematen zion beste puntu bat, eta behintzet, inbitatzeko nere burue berakin kantatzea. Ederki. Ba, ea zer dioen Xabinek? Xabin Guarestinaz, 24 urte dekotez damurreotik nator. Hasiera baten, punk talde baten hasi nintzen bateria jotzen, da egunek aurrera joen ala, gitarra hartzen nion taldeko gitar joleari. Bueno, azkenean, gitarra bat erosi da besten hasi nintzen. Besteko musika ikasketarik ikasioten guztie, YouTubeen bitartez ikasi dut, osea, esan daiteke autodidakta nazela. Kalean jotzen dut, badara matia 6 urte kalean jotzen, da egia esan da supera gusto sentitzen naz, da neure ideia da berton urte asko egotea. Kaleak ematen dagoena da kriston konfidantza, musikaz gozatzea da jende barria ezagutzea. Bagoazera, ondo pasatzera nator, jende barria ezagutzera eta alba da irabaztera. Autodidakta, kalean abesten du, tablak eukiko ditu holtza gainean. Nik usteet baiet, bai, errexea egingo zaiola usteet, a ber, ez da iguala kalean edo hemen abestea, baina, bueno, behintzet jende aurrean abestu. Ederki, ba, Maria, prest baldin bazaude, hortxe dakazu Xabin zure zain. Animo asko! Eta Maria Xabinekin prestatzea doan bitartean ikutitzagun euren entzegoen detaietxo batzuk. Nik ez dakit abesti hau zure estilokoa dan, baina nik usteet gustatu hartzaizula. Ez dakit, a ber, esango jazu. Hau aukeratu dut. Bueno. Ez dakit, ikusiko dugu, a ber, landu barko dugu, ez? Abestia ez da neure estilokoa, baina zeni normalien country musika kantaten dut. Darling, just kiss me slow. Your heart is so... Ez que esaten dit, kiss me slow. Pues ez zaizarteko amusio mateko, hola, ez? Maite minuta gaude, ba, zerbait melosoa izan behar du pixka bat, ez? Sinistu, eta hortan egea. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Zailtasun haundina hori dala, ez? Lortzea,
publikoak sinistea gu benetan maite minduta gaudela. Eta gertuago, apoiatu bere hori, Bueno, buelta bat eman behar diogu maitasun kontu honi. Baina, bueno, gero ensaio egaz, ja badau maitasun, zeo zer. Bai, Apurtxue. baina lortu behar dugu asko zer. Askoz gehiago. Bai. Bueno, ja bago ez barrura, ez? Ia datorren Maria, ze ja bada Barkatu. Ondo ez? Perfecto. Vale, nik esan edo ondo aterako dela, ohituta dago abesten kalean. Bueno, urten alda hobeto, txarrago, baina bintzat dana matera goiaz, ez? Bai, etxombre. Eta jaso ditzagun txalo artean Maria Molategi eta Xabin Guaresti. Found the love for me. Darling, you start right in, follow my lead. Well, I found the girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I need your eyes, you're holding mine. But baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it, that you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday I share him home. And we are still kids, but we're so in love. Be my girl, I'll be your man. I need your future in your eyes. But baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I told these empties, you look perfect tonight. Hori improvisazioa zan. Ze onda. Gabon, Xabin. Ze politxa. Ze... Xavier! Berriz? Ez. Ez que begira aurrean jarri, eta ikusita lehenengo gauza. Ai, ama. A ber, Xabinek zerbait dauka. Dedikatoriak. Ona. Ze, alun, bazegiten. Txoritxo batek ez dit, abesti, politak abesten... Xavier. Bakoitzean, emozioan zela. Uste dut, Xabinek bazekiela emozionatu egin martzinela. Bai, txoritxo batek esan dozte Xabier Zaldiaz beti emozionatzen dela besti politak kantatzen dizen. Beti ez. Ondo kantatzen dian. Ohartxoa eta guzti. Eta gaina, erdia amolatik baldima, orduan geha. Oso ona. Asko guztai. Ni ere emozionatu naiz. Bai. Ez saldia esaina, baina oso. Kriston ahotsa bakazu. Hankak pixka geldia duki behar dezu lurrean, baina bueno, bestela oso ondo. Ez, Ilenia? Aritz, uste dut zuere emozionatu egin zarela, ez da? Momenturen batean, unkitu da ikusi zaitut nik. Asko guzti den jat, dekozuna hotza, country hotza, lezea asko metetan ganera,
Bai. Niri hori rollo asko usten jar, eta aparte, dekozun rollazoa, osea, impresionanti da. Sartu zara momentu di, sartu zara country puntu bategaz, osea, da hori puntu oso gatsa da. Gatsa da, baina super guapo. Da gara, nik beran ikuspuntutik, esango neke, cowboy baten maitasuna abesti betzen dela. Bai. Da cowboyek hola abesten dabe, maitasuneri hola abestetzie. Gozoa die, baina oso sendoa dire. Ez? Eta hori puntu lortuzu mantenitea abesti guztien. Nik orain honetan ez dut ezer gehitzeko. Egia da edarra izan dela, bakarrik agian zerbait esategaitik, ba hori ez, begirada, elkarri begirada hori falta izan zaite puntu batzuetan, baina bestalde, osea, ederra izan da. Eta emoten dozu Peaky Blinders taldeko... Bai, egia da. Beraz, kontuz. Xabin, zu gustora gatu zara? Bai, ondo egon da. Ia da batxutan igual apurtxuen nervioso sentitu nazela, baina ondo egon da, ez? Nik oso ondo pasatu dut. Ba, nire bai. Nik uste, kriston rollazoa dula hotxean, izaera handia duela, eta hori txalotzekoa dela. Eskerrik asko, Xabin. Eskerrik asko. Eta jarraian ikusiko guzti gertatzen da. Mila esker. Meri. Bueno, egin dugu aktuazio eta egia esan pozik nau. Egia da momentu batxutan apurtxuen nervioso sentitu nazela, baina generalien ondo, osea, que gustora. Itxura ederrekin zatoz gaur, Alex. Ito egin nahi, eta... Binion... Bibazu, Niko! Bibazu! Alexek badakin nork irabaziko duen. Gaur bera etorkizunera joan da eta huelta da berriz, beraz. Badakin nork irabaziko duen. Niko, norekin abestuko duzu? Ikerre ustondo. Eta zer du Ikerrek? Zergatik aukeratu duzu Iker? Bueno, aukeratu hot oso sensibli dalako. Sensibilidade barruko hieteko. Bai? Osea, barruen ikutu bitzezu sensibilidadea atateko. Orduen, sensibilidaderi apurtzeko, bai? Rock and roll abestitxu beta aukeratu hot, apurret, genizioa atateko, ez da? Eta berak oso ondo abesten dago, ia. Ederki. Ba, ezagutu ezagun Iker, pixka turbiagotik. When the night Iker Elustonda naiz, 20 urte dazkat eta Ermuatik nator. Musika beti dago presente nire bizitzan. Ama kubatarra dut eta beti dago kantatzen. Arrebak ere kantatu egiten du eta nire erreferente nagusia da. Jendea aurrean kantatzen eroso eta libre sentitzen naiz. Be afraid! Ez dut inolako beldurrik, bagoazi ez diot beldurrik. Nire ametsa musikaz bizitzea da eta albaldin bada Amerikako estatu batuetan. Nola moldatu zaten txeguetan? Ondo, tentzino puntu bet egon da, ez, beren nortasun horregaitik, baina bueno, atatzegu eta ondo konpondu gara. Ederki, jarraian ikusiko dugu, zu prest ez da? Bai. Basegi, zezai daukazu. Venga, txalo bero bat, hau paniko! Eta goazen ikustera, bi elementu hauek nola moldatu biren. Kusukakin zein dan? Bai. Betxu. Ona. Niko txar. Ona. Euskal Herriko rockerue, esango egin. Bai, abestia ezagutzen nun, gehien bat jaixetan dantzau eta kanto egin dudalako. Bakizu orduen, Egurre, da ritmoa. Niko gikarri ban rock'n'rolla parte honetara eta azkenien da gure rockeru principala edo behintzete gure rolling, ez? Sakartuen gugu, bakizu lehen sakartuko gugun? Rasgeta, hau za. Izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Rock and roll. Izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Hori da. Eskata honen helburuak guretzako izen behar leukie geu solteu da bat abestigaz disfruteu. Izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Urtengo esku, Filipengoz. Beha zeuek ikusi. A ver, Ales, datorren namen nauzain. A ver, Ales! Apai! Lasa, ondo? Bai, dara emateko prest. Niko nantzadeko zen. Bai. Nik ez da ibiazun. Eta orain bai, gaueko azken ikuskizuna zuekin Alex Arduiz eta Iker Elustondo!
adizkidiekin jiten gira bestara. Gaua galdu denin adizkideekin jiten gira bestaka. Gaua heldu denin adizkidiekin jiten gira bestara. Izan dira Euskal Herri rock and rollen. Izan dira Euskal Herri rock and rollen. Izan dira Euskal Herri rock and rollen. Apalen urentzin, ene maitia, ene kien ziteo kukudemoa. Balentzekin ere maitia, enikien ziteu kukudemoa. Apalen urentzin, ene maitia, ene kien ziteo kukudemoa. Zuetan ni, biak goxoki, dantzan, rock and roll. Zuetan ni, biak goxoki, dantzan, rock and rollin'. Zuetan ni, biak goxoki, dantzan, rock and rollin'. Izan gira Euskal Herri rock and roll. Izan gira Euskal Herri rock and roll. Izan gira Euskal Bikote! Zelako martxa, Iker Gabon! Opa, Gabon. Zer moduz? Gustora. Gustora? Bai, oso ondo. Nik uste lan handia egin dezutela, ez da, Alex? Gaur Bai. eman dezutena, emateko eta Berak ulertzeko. itabela lan, eta hori kontu hartu bilek epai maikidiek. Aha. Ze lan asko indau, eta hori lan nobera superetako lana, ez? Bai. Barruko lana, hori oso garrantzitsu da. Ondo da, Ensaioetan ematezun kuitau bat. Kuitau, eta horrela soltatu dan. Bai. Hombre, dan ezin da erakutzi izaldiaz. Beitu! Claro. Bihurtu naiz zure oinen mugimenduen fana. Ez dakit ze demontre egin dozun, Aiz egin du baina, a ber, egin dezu baina. Izan gira Euskal Herri rock and rollen. Izan gira Badirudi, gimnasioan dagoela. Eskilaretan, ez? Carmele, konta iguzu, nola ikusi dituzu? Ba, gustatu zait baina ez diote rockero indar hori ikusi, ez diote Ara. ikusi. Eta falta zait hori puntu hori. Osea, gustatu zait baina falta zait rockero hori ikustea. Roka. Kerni harrituta gelditu nahi zurekin. Ensaiok ikusi ditut eta pertsona bat zeinan eta oholtza gaina beste pertsona bat ikusiot. Benetan, Alexek esan dugu, baina segurazki kriston lan hain dozula. Ze ikusi da hemen beste ahots bat eukidozu, beste gorpuzkera bat, dana izan da berria, benetan enuen espero. Eta onerako izan da, benetan, zorionak. Bueno, Iker, plazerra izan da. Primeran amaitu ditugu, amaitu dugu dagoeneko ikuskizunak, eta edarra izan da, zu holtza gainean ikustea. Eskerrik asko. Gero arte. Bueno, ointxarte, Alex. Eta gaurkoz, hau guztia izango zela esatera ninduan, baina ez, gaueko momenturik importantena heldu da. Bagoazen nor geratzen den erabakitzeko momentua. Epaimaikideok, prest? Bai. Bai? Ba, hortxe duzue papera eta boligrafoa, eta az dadila gaurko bozketa. Animo! Astero bezala, epaimaikidek batetik 7 baloratuko dituzte emanaldiak, beti ere euren bikotea bozkatu gabe. Eta hau esan da, eta gure ospetsuek erabaki bat hartzen duten bitartean, datozela Unai Martin, Miriam Lujua, Iker Elustondo, Udara Diez, Amaiur Azkarate, Xavier Martínez, Xabin Guaresti eta Monika Urtzelai. Bueno, kuadria, nola zaudete? Ondo. Ondo, bai, ondo. Bai. Urduri,
Emaitza Bai. bakiteko Bai. desiatzen ez da, Bai, imaginatzen. Bai. Bueno, badakite une hau deserosoa, oso deserosoa dala danondako, beraz ez dugu gehiago luzatuko, eta enta hemen txeitut eskarik askuinak bozkan. Animo! Datozela aurrera, Miriam, Xabin, Xavier eta Monika. Epaimaiak erabaki du gaurko saioko lehenengo sailkatua eta adi puntu gehien jaso dituen lehiakidea eta beraz gaurko irabazlea dela Miriam! Miriam, zorionak! Zorionak! Eta aurrera goaz. Animo irukote. Epaimaiak erabaki du gaurko bigarren sailkatua dela Xabin! Zorionak, Xabin! Bikote, ez da posible izan. Asko zarete, gauza komplikatzen ari da, pilo bat, saio. Bai, nibelazo asko dago. Handia, bai. Eta zuena ere oso ondo egon da, beraz zorionak. Eskerrik asko. Eta txalo bero bat, mila esker. Eta horren arte. Eta bagoaz aurrera. Venga, animo! Datozela aurrera, Amaiur, Iker, Unai eta Udara. Epaimaiak erabaki du gaurko hirugarren sailkatua eta beraz hurrengo fasera pasatuko dela Udara! Bueno, irukote, orain bai, azken txampa, animo iruoi, eta guazen ikustera, epaimaikitek zer erabaki duten. Eta azkenik, epaimaiak erabaki du, gaurko laugarren sailkatua dela Amaiur! Bueno, bikote, digne aldetik esatea, Kriston showa eskini zutela, gozada eta plazerra izan dela, zuek hemen eukitzea, eta ez dakite azken hitzen bat, azken aholkuren bat, zeo zer, esan nahi diozuen. Bueno, Xavier unkituta dago, bereak, sailkatu delako. Ez que, hau ez dute berezi, Jose. Ez dute berezi aldeite, Ez, gaizki ez du inorkein. Eskerrik asko. Bikote, laizter arte, ikartuko gara hurrengo baten, seguro. Mila esker. Txalo bero bat, venga, animo! Eta orain bai, gaurko lau sailkatuak etorri nerekin, eta txalo bero bat, eurendako!
Eskerrik asko, zorionak laukote, eta hoa izan da dan guztia gaurkoz. Baina kontuz, urrengo astea ere indartsu datorkigu eta, zergatik, bigarren faserako azken lau sailkatuak ezagutuko ditugulako. Beraz, badakizue, segi zuen eztarriak etrenatzen, eta atorren asteazkenean elkartuko gara berriro. Hemen, bagoazen. Mila musu, eta horren arte, bagoaz!